Gipuzkoa lagun hor dago sakana. Egunez egun lanean, egunez egun sortzen, egunez egun kimu berriak ezten. Ez dira gutxi sakanako herriak, bidezidorrak, errekak, zuaitzak, urtegiak eta mendiak. Euskal Herriko erdigunea bera ere geografia honetan topa dezakegu. Sakanan azken urteotan egin direnak aipatzea zaila da. Asko izan direlako bere garapenerako sortu diren proiektuak. Eskualdean eta herrietan bertan. Enpresa publikoak, industrialdeak kudeatzeko gaitasuna, garapen elkarteak eta krisiei aurre egin ahal izateko sareak. Herritarrek lehenengo eskutik zerbitzuak jaso ahal izateko kooperatibak eta mankomunitatea. Bizikleta zidorrak, lantegi okupazionalak, zentro zibikoak, ondarearen babesa eta berreskurapena, ingurunearen garapen orekatuaren aldarrikapena eta hondakinen kudeaketa eredugarria. Zaintzaz jakintza bildu duen tokia da sakana eta osasun publikoa defendatzen hilabeteak ematen dituzten herritarrak. Zerbitzu duinak lortzeko borrokan. Otxoportilotik Urdalurrera, Handiatik pasata eta Urbasara, azalean memoria daraman herria da sakana. Etxitzea ez da aukera posiblea, eta guk badakigu. Konformatu gabe lan egiten eta hasten jarraitzen duen herria da gurea.